Pondeneri eta ongi etorri burp saiora. Burkeriak tope da eta noski erokeriak ere bai. Saiontan lau burp. 2008ko Miss Bizkaia grabatu dugu eta benetan aldatu da. Aberats bat burp saioan zakilon deitzen da eta emeki gure gizakia aldatzen ari da. Karekoak atalean tipo bat ezagutu dugu eta esan digu alkoholak, vitaminak badituela. Litro eta piku egunero. Meneo musikalariak sekulako kontzertua egin digu burp jaian Donostian eta berarekin geratu naiz. Hau da gaurko programa, polita ez da? Badakizute. Segurtasunuala ondo ipini, burpon mandoa utzi eta orain ikusten gara guazen. Eta 2008ko Miss Bizkaia errezibitu dugu burp saioan. Gogoratzen duzue? Bideoa. Guztiz aldatu da eta esanen digu zergaitik. Aupa, Sonia, ze moduz? Egunon jokin. Bai, bideo bat badugu zurentzat, ikusi. Hola, me llamo Sonia Villanueva, tengo 18 años, soy estudiante de primer año de Arquitectura Superior y represento a mi provincia, que es Vizcaya. Quería mandar a todos los internautas un saludo y agradeceros vuestro apoyo y atención. Un besito. Benetan aldatu zara, zer gertatu da, Sonia? Egia jokin. Kokoteraino nago egunero jendea gauza bere esateaz, Oso gaizki hasi gara. Oso gaizki! Ni naiz aldatu. Ni betiko petxola naiz. Nire buruaz beste egitea saiatu nuen bai, eta depresio jota nago, baina ni berdina naiz. Bueno, orain naiz asko makiatzen da hori, baina bestela pertsona berdina naiz, naiz aldatu. Benetan polita zenean bideoan izugarria da, eta zer izan dira, azken finean, zure teknikak olako gorputz bat ukaiteko? Figura zaindu eta nola galdetuko duzu, Zaitakit. Modelo guztiak egite duten moduan, ez? Gorputzea sartzen duzun guztiak, ero, bota. Pizkat bortitza da hori egitea, ez? Zer ikasi duzu 2008 urtean? Bueno, gauza batzu ikasi nituen. Hori, nola jantzi behar nuen, nola makiatu behar nintzen eta hori kalera joateko, nola ibili pasarelaren gainean, emakumea gorrotatzen ere ikasi nuen. Oso decepzionatua izan zinen, ez? Miss Tenerifek irabazi zuenean. Gaizki nola biziko dut. Ez zuen merezi berak irabaztea eta ez nuen merezi nik galtzea. Hija de puta askerosa horrek. Ez du bali hortarako, ez dakit tongo egon zen edo. Karo, ordaindu egin zuen hori. Eta ni nire etxera bueltatu nintzen. Triste. Puta zikina, madarikatua! Zeintzuk dira zure oroitzapenak, Sonia?
lan guztietan bezala, suposatzen dut, gizon pare bat egun bakoitzean, eta listo, hori bakarrik, dena txupatu nuen. Benetan unkigarria. Mila esker, Sonia. Eta agur, ondo segi. Nale, Jokin Mas, eskerrik asko. Agur. Summer love, help me a blessed. Summer love, half as a fest. American, crazy for me. Tell me more, tell me more. Kalera. Kalera. Kalera, mesedez. Bakardadea behar dut. Zakilon ezaguna bihurtu da produktu garaikide batekin eta arrakasta lortzen du sexu mailan. Jagra produktua segurazki amaitu dela. Konturatu gara herriaren itxura aldatzen ari dela. Orain ezagutuko duzue Zakilon lehenaldikotz telebistan eta non? Burtsaioan noski. Zakilon egunon eta ongietori burp saiora, orduan aberatsa zara, eta beti plazer bat da aberatsak ere zibitzea gure saioan. Orduan, produktu bat sortu duzu, kontatu, mesedez, mikroa hartzen ari dazu? Eskatzen ari dazu. Ados. Bai, zera, ni produktu berri bat sortu dut, guztiz naturala eta biologikoa. Produktua zer egiten duen, zakilen tamainua handitzen du. Erraldoi bihurtzen du edozein zakil mota. Bilboko zentroa naiz eta ikusten alduzuen bezala, herriaren diseinua aldatzen ari da. Eta bai, Bilboko tabernetan, petaka jokoan ez da lehen bezala jolasten. Eta bai, haien erosketak egiterakoan, haien ohiturak ere aldatu dira. Lehen santutzun bizizinen eta orain negurin zergaitik. Fokoak, barkatu. Bero maten dute. Bai, santutxutik joan nintzen, zeren eta diru asko irabazten hasi nintzen, eta etxe berri bat behar nuen. Ze hona den, aberatsa izatea! Ez naiz egarri! Lorentza! Eta sobratzen dena, txakurrentzat. Orduan bezero importanteak badituzu izen batzuk mesedez. Bai, adibidez Rocco Siffredi, porno aktorea, Jago Bart, ere bai, eta horrela bezero oso garrantzitsuak etorri dira nigana, nire tratamenduen bila. Hori da, orduan Jago Bart ari da lantzen film bat euskeraz, pornokoz, eta berarekin egon gira atzo, eta mezu txiki bat badu gurentzat. Eskerrik asko, Zakilon. Zure produktuere esker, gure pornosizioak amaitezinak izan dira. Eskerrik asko ikusiko duzute ze pelikula miresgarria egin dugu. Eskerrik asko, Zakilon. Hori da ez, azken finean egiazko aldaketa Euskadin, filmografia lantzea gure herrian pornoak egiten euskeraz. Bai, pornoak diru galanta ematen du, eta gainera ez dago euskerazko pornorik. Hori da, oraindik esplotatu gabe dagoen merkatu bat, eta ni hor eskua sartuko dut. Eta behar bada, sartuko naiz ere zurekin biznes hortan. Orduan, aberatsa zara, baina arrazoak eduki dituzu ere kontatu mesedez.
Bai, nire bezero batek hil egin da, nire medikamendua larregi hartxagaetik. Nire medikamendua kontrolik gabe hartzen hasi zen, eta buruan zeukan odol guztia sakilaraino jaisi zitzaion, sakila ikaragarriko tamaina hartu zuen, eta buruan ez zeukan lez odolik, enbolia bat hartuta, eta zulora joan zen. Goizean ikerkuntza bat egin dugu eta ikusi dugu orduan nun gertatu den arazoa bideoa mesedez. Eta bai, ikusten alduzuen bezala, hemen gertatu zen istripua eta orain neurriak hartuko ditut. 50 zentimetro, metro erdi bat. Izugarria da, orain egia esateko gogoa badugu ikustea pizkat nola den produktua, orain eginen dugu uste dut product test delako bat. Bai, nahi duzunean, orain joango gara eta nahi duzun test guztiak egingo ditugu. Ikusten den moduan Bilbo aldatzen ari da eta guztia nire produktu magikoari esker. Benetan funtzionatzen du. Kalekoak atalean tipo bat ezagutu dugu. Esan digu alkola edaten duela vitaminak edukitzeko. Egia esateko niri gehiago moskortila iruditzen zait. Orain ezagutuko duzue pertsonai interesgarri hori. Goazen! Kalekoak. Ze, bai, jago bat daten du, ze, gertatzen da, non da problema, Ba, ni lehen tipo osasuntsua nintzen, kirola egiten duen eta horrelako gauza, baina ze, orain badakizute, famosoa naiz eta telebistan agertzen naiz eta ez dakit, noiz behinka, edaten dut pizka, ze, zergatik ez, non da problema, ez dakit. Etor, ez dakit, telebistan agertzen naizenetik, hori, azkenian fenomeno mediatiko bat bilakatu naiz, ezta? Eta orduan, inaugurazioak eta ez dakit, zu inaugurazio bat egiten duzu eta jago zatoz, mesedez, tal, ni inaugurazioan nagoenean, jende gehiago etortzen da, ez dakit, etortzen da telebista igual, eta orduan jende gehiago ikusten du, ezta? Eta hori, inaugurazioan, tori, jago bat, tori, ardo baso bat, ez problemari gabe, ardo baso bat, ardo baso bi. Eta gero, beste, gauean, tabernaren lagun batean, zatoz, nolan etorriko da jende famatua, tal. Tori, gonbidatzen zaituztegu, tori, kopazo, tal. Eta azkenean baitura hartu dut, lehen igual edaten duen asteburuetan. Eta orain, litro eta piku egunero, baina itxoin, ez pentsa jagoa, txarto geratzen dela, jagoa beti zutik, Igual litro eta erdi ardo, eta ni zutik. Zer pentsatzen duzu, baina... Holan da. Eta ez pentsa alkohola txarra denik. Vamos a ver. Nor jaten ditu egunero 5 pieza frutu. Eta Osasunaren Ministerioa esaten du, 5 pieza frutu jan behar dituzula. Zu jaten dituzu? Ez, baiago jaten ditu 5 pieza frutu. Ikusiko duzu. Bazen ba. Apa, endeka! Apa, jago! Ze, jarri betikoa, mesedez. Hala, pues. Venga. Bentu, zagarrie. Melokotoia, bentu. Ona, osasuntxarako. Madaria, ona baita.
Marrubia! Oh, marrubia, ze hona dagoen. Eta arana, hau ze arana. Hona, eta. Bueno, eskerrik asko, Ze bada? 6 euro. 6 euro? Oh, Dios! Tori hiru, bihar emongo ditut beste hiru, Venga. Haupa. Beno, ni etxean bakarrik ez dut inoiz ez edaten, Ni ez naiz alkoholikoa, ni mozkorti soziala, edaten du lagunekin, gonbidapenetan, eta holako gauzak, eta niri alkohola laitasuna ematen ditez. Pobrecitos los borrachos que están en el cementerio. Pobrecitos los borrachos que están en el cementerio. Bai, ni uste dut azkenean, haur handi bat dela, bakarrik nahi duena amodioa. Bat eta bat, bi. Bakarrik nahi du amodioa, kariño pizka bat, mundu guztia bezala, ez dakit. Bizia, ni uste dut, nahiko polita dela, eta ondo nago, zergatik ez. Azkenean nahiko ondo bizi naiz. Agura da, ezta? Joder, ona dau. Maiatzaren 7an sekulako jaia egin dugu Donostian, Bukowski tabernan, eta Meneo etorri da show bat egiteko bere Gameboyarekin. Bai, ondo ulertu duzue, posible da musika egitea Gameboy batekin. Meneori elkarrizketa berezi bat egin diot erdi biluzirik. Eta bai, hori zen bide bakarra Meneorekin horrekan egoiteko. Eta jakinen duzue, zergaitik. Normalmente esto lo hago entre amigos, así que nos podemos desnudar entre amigos, ¿no? Esta canción se llama I know basic and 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 Gabon Rigo, ongi etorri Burp saiora. Kontzertuak egiten dituzu mundu osoan, pentsatzen duzu gaur Donostian irrautza sexuala lortuko duzula? Yo creo realmente que la revolución es interna. Yo lo que voy a sembrar son unas semillitas blancas en el alma de todas esas nalgas que están ahí para que esperemos dentro de unos años este país sea liberado y todo el mundo pueda andar en la calle como Dios los trajo al mundo. Zure kontzertuak biluzirik egiten dituzu, ikusten alduzun bezala gaur erabaki dut erdi biluzirik emaitea, zurekin egoiteko, baina azken finean zergaitik. Yo creo que lo más importante es de que tú hagas lo que realmente te nazca, ¿sabes? Si cuando tú me ves meneando, ¿sabes? Sudando, teniendo ese calambre epiléptico en todo el cuerpo, que, ¿sabes? Que te dejes ir, que conozcas esa paz interior que tengo yo cuando estoy sin ropa, sin marcas, sin nada en medio entre yo y tú.
ustez, Rigo, baduzulako amodio harreman bat zure zakirarekin? Yo creo que todos, el cuerpo es una cosa que hay que respetar mucho y definitivamente yo soy una persona muy tímida. Por ejemplo, cuando bailo, mi polla se pone pequeñita porque es tímida. Entonces, a pesar de que esté desnudo, no quiere decir que lo esté mostrando todo, ¿sabes? O sea... Barkatu, Rigo, ez da ezer pasatzen zure zakira txikia badin bada, lasai. No pasaría nada, ¿eh? Sexuari buruz hitz egiten dugu, hemen ere ez gira musikari buruz hitz egiteko. Musika egiten duzu Game Boy batekin, nola hasi da historia hori kontatu? Bueno, es muy simple. Vino un chico que inventó este cartucho y con este pues lo pones en cualquier Game Boy y a partir de ahí empiezas a hacer musiquita adentro, ¿sabes? Como... Yo hago una mezcla entre música tropical y música de dubstep y así como drum and bass y techno, y la verdad es que es un instrumento más, es el único instrumento que te permite bailar. Eskerrik asko, Rigo, espero dut Michael Jackson bezala ez duzula amaituko. No te preocupes, yo las cirugías ya me las he hecho. Un beso. Un beso. Mila esker Burper eta asteburuan, agur! Agur! La